Belaunaldiz belaunaldi baztan-darron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Gaur, ogi ertzebetea prestatu behar dugu. Hau, Austriako plater berezi bat da, hemen gure artean tortilla patata bezain famatua da, han Austrian, eta guk ausartu behar gara prestatzen beraiek bezala. Ogia, lehenago famili bakoitzak etxean berean prestatzen zuen ogia, bai ogiaren orea, bai ogia ere. Untekoan hasi egin behar dugu ogi ertzebetea. Hortarako beharko dugu ogia, esnea, gurina, 3 arroltze, gatza, perrexil pixka bat, piper beltza eta tipulina. Tipulina edo tipula. Hasiko gara, behar dugu moztu tipulina frigituko duguna. Eta hau zuan paratuko dugu, gero gehitzeko. Listo horrela, eta nahin zartaina. Listo baduten. Orden, zuan paratzen dugu tipulina, egiten, pixka bat. Eta esnea berotuko dugu. Biztartean gurinakin batera. Egiten den bitartean, egingo duguna da gure perrexila xiatu.
Hau listo. Aterako dugu. Eta orantxe ja, horrexi pixka bat gehiago hemen dugu. Bueno, eta ja, ontzi handi batean, jarriko dugu gure ogia, kubotan moztuta. Esnea gehituko diogu. Hiru arroltze ere bai. Perrexila. Tipula ere bai. Eta dena egingo duguna da nahasi. Eta gero utziko dugu 10 minuto. Reposoan pixka bat. Ez nire gehiago? Ez. Ja, falta zai, bai. Horrela galditzen da, inidorra? Osos. Bai. Landu behar da pizket, ez edo ez? Landu pixka bat hau. Hola galditzen da? Bai. Jesus. Iruditzen zitzaiten imposible. Lantzen dugu pixka bat. Osagai guztiak nahaz dezaten. Pixka bat. Orain botako diogu gatza pixka bat, piper beltza eta intxaur moskatua ere bai. Orduan, gatza pixka bat, intxaur moskatua, eta eta nahazten dugu berriz. Eta orain, 10 minuto utziko dugu reposon, eta gero biribilkatuko dugu plastiko batean txorizo formo bat ematen. Hemen dugu gure ogi embutido ogiarena, orden jarriko dugu orain plastiko batean,
egosteko. Eta ongi birilikatuko dugu, zilindro bat eginez, eta bi aldetan koropilok egingo ditugu ura esartzeko. Horrela. Eta hauxe paratuko dugu egozten 15 minuto. Orden, ikusten bezala, tuko dugu hemen, eta 15 minuto egozten utziko dugu. Garia, elikadura osasungarria izateko frutak, barazkiak, frutu lehorrak eta pikor osoko zerealak adibidez, arto, artatxiki, olo, gari edo arroz integralak prozesatu gabe jan behar dira. Baltzenekien, baztango errotek garia eta artoa ehotzeko harriak zituztela? Hementxe dugu gure ogi ertzebetea, jauztu da, jadanik, kendu behar dugu plastikoa, eta xerretan moztuko dugu. Orduen. Hau horrela zerbitzatzen alda, edo baita ere frijitzen alda pixka bat, nahi izan ezkero. Egingo ditugu tamaina berdinekoak. Eta orain tomate salsa pixka batekin zerbitzatuko dugu. Edo aukeran balin beduzue, pikillo salsa batekin ere bai. Horrela, perrexil pikin bat bateko dugu dekoratzeko. Eta hau izango zen. Horra, ogi ertzebetea. Guk untekoan lagundu diogu tomate salsa batekin, baina jaten alda pikillo salsa batekin, edo arrozakin, edo pasta, edo patatakin, edo baita ere tostada batean. Zuen nahi duzun bezalaxe. Modu baiateko denakonak. Beraz, zuen nahi duzun bezala, akompainatu platerau eta dastatu. Usko duzu ez egoxoa. Ogi ertzebetea osagaiak 350 gramo ogi zahar kubotan moztua, 350 mililitro esne, 40 gramo gurin, 3 arrautza, tipulin sueztitu bat, 3 kollarakada perrexil xeatu, piper beltza, intxaur muskatua, gatza, tomate salsa.